2020ko irailean, herritar eta eragileen parte hartzearekin Bortzirietako euskararen bigarren plan estrategikoa osatu genuen. 2021erako utzi genuen euskararen mugimendu sozialari dagokion gogoeta. Duela zenbait urte nabaritzen genuela horri heltzeko beharra. Bideo honetan gogoeta horri buruzkoak bildu ditugu, egin duguna eta eman duena. Gaurko saioa prestatzen ari ginenean, gure intentzioa zen 40 lagun elkartzea. Eta bizi dugun egoerakin nahiko zaila ikusten ginen hainbertze jende elkartzea, eta konten gaude helburu hori gainditu dugulako. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik. Badakizuen bezala, Bortzirietan gogoeta prozesu bat jarri dugu martxan, eta Bortzietako euskalgintzaren norabide berria erabakitzea dugu helburu. Eta horretarako herritarrekin bi saio antolatu ditugu. Lehendabizikoa gaurkoa izango da, eta bigarrena, maiatzaren 29koa. Zein da bada abiapuntua? Zein da euskalgintzak herri mugimendu gisa eta euskara batzordetan egituratuta Bortzirietan azken 30 urteotan egin duen ibilbidea? Zein dira bere lorpenik handienak eta zein bere ahulguneak? Eta egun, zein atakatan aurkitzen gara? Herrietako euskara batzorde, funtzionatu dute 30 urteotan, bere gorabehera guztiekin, funtzionatu dute. Baina galdera da, hasierako mugimendu sozial hura, iniziatiba izan zun hura, hau dena montatzeko eta bar, harekin ze gertatu den, ez? Eta, ikusten dugu apaltzen joan dela, eta mugimendu sozial autonomoaren, ezaugarri hura, urtua gelditu dela erakundearen barrenean, edo mankomunitatearen barrenean, ez? Jardunaldian euskalgintzaren egoera oro har zertan den eta egungo erronka nagusiak aztertu ditugu Kike Amonarrizen parte hartzearekin. Bere ibilbidea eta eragiteko duen ahalmena baliatu nahi izan ditugu ikuspegi kritiko eta berritzaile batetik Bortzirietako etorkizuneko mugimendua irudikatzen has gaitezen. Halaber, aurkeztu zaizkigun esperientzietatik nabarmentzekoak laburbiltzeko eskatu diogu. Bortzirietara ekartzeko interesgarriak izaten ahal diren ideiak eta ereduak lantzeko abiapuntu gisa. Gaur saiatu naiz azaltzen euskara momentu honetan fase aldaketa batean dagoela, eta hori ikusten da hainbat herrietan ere, hainbat eskualdetan ari direlako gertatzen hausnarketa prozesuak, dauden egituren, moldaketak eta abar, eta horregatik, asko poztu nau Bortzirietan ere era honetako, prozesu bati hasiera eman diozuela. Ikusi da gainera, jende asko etorri dela, interes handia piztu duela, eta nik uste badagoela gako nagusi bat, ez? Bortzirietako Euskararen Mankomunitateak 30 urte bete ditu, baina ikusten da, hanka soziala, mugimendu soziala, ahuldu egin dela eta hori indartu beharra dagoela. Eta iruditzen zait momentu ona dela mugimendu sozial hori indartzeko. Hemen gainera ikusi dugu badagoela horretarako kemena eta badagoela horretarako ilusioa eta gogoa. Kontua da hori nola osatu, ez? Eta hor uste badirela klabe batzuk, batzuk aipatu ditugu, ez? Hor gune bat behintzat sortu beharra dago, gero geruza handitzen joango dena, mugimendu horrek autonomia behar du, autoeratua behar du, eta interlokuzioan parez pare egon behar du instituzioekin, anitza izan behar du, zabala izan behar du, oso aintzat hartu behar ditu barnean dituen pertsonen eta kolektiboen beharrak, ahalmenak, progresiboa behar du, mailakatua behar du, eta gainera izan behar du, gozatzeko, izan behar du elkarren artean ere, lana ilusioz egiteko, eta esango nuke umorez eta gogotsu egiteko ere. Esperientziei dagokienez, hiru tokitatik etorri zaizkigu eurenean zertan ari diren kontatzera Arrasatetik, Hernanitik eta Tolosaldetik. Bi esperientziak zerikusia dute euskalgintzarekin, eta bertzeak feminismoarekin eta kulturartekotasunarekin. Gu gabiltza hanka sozialetik, maila instituzionalean edo behintzat elkarrekin, egitura bat behar dela esaten, eta horren bila gabiltza, eta gero zuek berriz ez ikusten zaituztegu, hanka soziala indartzeko, gogo horrekin. Hau zergatik esaten dut, seguraski formularen bat bilatuta ere betirako ez dala izango, pentsatzen degulako, eta aldiro berritzen eta pentsatzen joan beharreko gauzak direlako. Eta guretzako interes oso berezia dauka, zuek hemen egingo duzuen prozesu honek guk ere gero han zerbait egin ahal izateko. Gaztena esan dugu, baino erakarri ez dakit, erakarpen indar handi ez dakit geneuken, Ekarri egin ditugu, deitu eta holaxe. Osea, ez da izan, uholden ez zaizkigu etorri, Engantzatu bai, bai. Eta gainera, jarrita, bueno, herri hontan zein egon leizke, herri txiki xamarrak izatek bentajak baditu eta denok ezautze gea, orduan, lauko zerrenda egin eta telefonoa hartu eta holaxe. Ez dauke esplikazio handik. Eta gero egia esan geatu, ez? Oraingoz behintzat, bai. Bai, ni oso talde gaztea ikusten dut. Gehiago esango dut, ikeragarri gaztea ikusten dut. Iruditzen zitzaigun holako proiektu batek behar zula oraindik eta jende gehiagoengana joan. Gainera, bagenekien ere gure emakume etxea zerbait ezberdina izango zala, ze hasieratik baldintza zan, SOS Arrazakeriko elkarte bat dago herrian, eta beraiek ere bertara joan behar zutela. Orduan esan genuen, jo, da emakume etxe raro bat. Ze emakume etxea, osea, espazio feminista bat, baina era berean kultura artekotasuna ere lantzen da. Bueno, gurean jakin, Hernanin, bueno, Hernani ezagutzen duzute denok, seguraski, aitzaz behintzat. 20.000 herriko biztan, 20.000 biztanleko herri bat, dexente industrializatua, Donostitik oso gertu. Esango nuke mugimendu sozial aldetik badagola aniztasun bat, aberastasun bat. Adibidez, gure arlo hauetan badago berdintasun kontseilua esan bezala, koordinadora feminista, badago LGTB gaiak lantzen ditun elkarte bat, badago orain loratuz lotu dala, transexualidadearen gaia lantzen duen beste elkarte bat, institutuetan egon dia feminismoaren inguruan lantzeko talde txikiak sortu eta desagertzen dianak, lehengo astean esan zidaten LGTB gaia lantzeko taldetxo bat sortu dala institutuan. Orduan, bueno, badago, esan dizuet ere, ez, SOS Arrazakeriko elkarte potente bat, bueno, baukagu hor, badaukagu, ez? Orduan, esan bezala, kontuatu ginen gurea pixkat ezberdina izango zala, saio ezberdinak egin genituen, eta saio hortan, hitz egin genuen zer izatea nahi genuen, zer amesten genuen, hortik abitu ginen. Ondoren espazioa bera hartu genituen planoak eta gauza bakoitza nun jarriko genuen zertarako ere bertan erabaki zan, eta antolatu nola egingo ginen ere, nun hartuko zian erabakik, udala, eragileak, zer, hori ere ez genuen erabat itxi, baino pixka bat hor aipatu zian eta hor, jarri zian puntu nagusiak, ez, prozesu hortan. Bai iruditzen zaigu polita dala, bueno, nik uste klabe oso importante dala ondo pasatzearena, benetan. Hori uste dala, ze ez goaz, ondo pasatzen ez badeu beste zeregin batzu ditugu, gau hori nahiko garbi eduki dugu hasieratik, Hernanin konkretuki, esaten daunean kafe hartzeak edo, disfrutatzearen asunto hori. Eta inkluso ikusi ez dute parte hartze prozesun ere tartean jolasak sartu, ez dakit zer, eta bai bilatzen dugu adin ezberdinekoen artean ere hori, bai, disfrutatze bat, hori egia da. Hasi ginen kafea hartzen elkarrekin bilera horietan. Ba, tontakeri bat hemen do, baina horrek apurtu egiten du, puskatu egiten du, formaltasun, hoztasun hori eta pixkat hurbildu egiten du, ez? Bata bestearengandik eta hori momentu horretan oso garrantzitsua zen, eta danok konturatu ginen, ostras, baita ze kafe batek zer lortu duen. Hirugarrena, administrazio publikoa eta gizarte mugimenduak elkarlanean aritzea, hemen askotan aipatu da gaur goizean hori. Eta hori guk ikusten genuen ezinbestekoa. Hasieran, elkarlan hitzarmena hasi zenean, udalak hartu zuen pisu handiena, eta udalak antolatzen zituen bilerak udalak, egiten zuen gai ordena udalak, jasotzen zituen aktak udalean, egiten zen udaletxean egiten ziren bilerak, nahiz besteek ere parte hartu baino, udalak pisu handia hartu zuen. Eta hori gero kontra etorri zen, hori, esaten zen, ez? Gidaritza hori zalantzan jartzen zen, ia beti horrela izan behar ote zen, beti udala tartean egon behar ote zen. Bueno, hor izan genituen halako tirabira batzuk eta egun ilun batzuk, eta azkenean, Claro, ez dut pasa, hori da. Azkenean, prozesu honek ekarri zuena zen gidaritza hori edo lidertza hori hiru hankatara ekartzea. Batetik AEDE, Euskal Elkartea, bestetik Euskal Herrian Euskaraz, eta azkenik udala. Hiru esperientzia interesgarri hauek aditu ondotik eta Elhuyarreko dinamizatzaileen laguntzarekin taldetan banatu gara. Bertan entzundakoetatik, bertze esperientzietatik Bortziretara zer dugun ekartzeko izan dugu aztergai. Hori izan dugu, halaber, bigarren saiorako lehen gai. Guztion artean eztabaidatu dugu etorkizuneko euskaltzaleen mugimenduak Bortzirietan zein ezaugarri izanen dituen. Bertzeak bertze, honako galderei erantzuna eman diegu. Zein izanen da harremana herri erakundeekin? Zein izanen da antolaketa eredua? Nola uztartuko dira herriak eta eskualdea? Zein da egoitza propioa edo euskararen etxea izateari buruzko jarrera? Nola osatuko da etorkizuneko mugimendua definitu eta abian jartzeko ardura izanen duen taldea? Bistan denez, gogoeta saioak arrakastatsuak izan dira eta emaitza oparoa izan dute. Azken hilabete eta asteetan, Bortzirietako Euskara Mankomunitatea eta Bortzirietako Euskalgintza hausnarketa prozesu betean egon gara. Bertze esperientziak aditu ditugu, orain artekoaz hausnartu dugu, eta bide berri bat ekiteko prest gaude. Horretarako, talde eragile berri bat sortu dugu. Talde eragile berri horretan, hainbat herri eta adin diferentetako jendea biltzea da asmoa. Eta horren ondotik erabakiko dugu zer egin. Jauzi bat egin eta elkarte berri bat sortzeko. Lehen Ernamuina sortu dugu, eta udazkenean izanen duzue talde berri horren berri. Denok animatzen zaituztegu bertan parte hartzera.